Izurritea. Tokatu al zaizu alarma egoeran zaintzalanak egitea? Bai. Askotan atera zara etxeko balkoira? Bai, egutero. Ezagutzen alduzu balkorik gabeko etxe batean bizi den inor? Bai. Aldekoa. Itzialdian, nork egiten zituen erosketak zuretzean? Nuk. Autonomorik baduzu inguruan, nola bizi izan dute itzialdia? Ezagutu ditut batzuk, adibidez nire hiletan digikoa. Eta txarto pasatu. Lurraldetasuna. Noiz zeharkatu duzu Kantabriako mugazken aldiz lanekoa ez den bidaia batean? Espaldian ez. Eta Nafarroakoa? Pasaden udalian. Eta Ipar Euskal Herrikoa? Aurrekoan. EITB. ETB bateko zer saio dituzu gustukoen? ETB baten gaur egun ere marean ikusten dut, entzuten dut Euskadi Irratia. ETB bateko albistegia ala ETB bikoa? Biak, normalean biak. ETB baten eta Euskadi Irratian azpidatzi edo itzuli gabe jarri beharko lituzkete erdarazko adirazpenak? Hasieran azpidatzita, baina poliki-poliki itzuli gabe egin behar. Bilakaera hori egin behar. Euskaldunek euskaraz egin beharko lukete ETB bin eta Radio Euskadin? Euskara. Zer rolekin hartuko duzu parte Euskaraldian? Hau bizi, aurreko bezala. Aurreko Euskaraldiak balio izan altzizun hizkuntza ohituren bat aldatzeko, zein? Niretzat bai, hasi nintzen Euskaraz hitz egiten legebiltzarrean. Kirola. Espainiako kopako finala, nork irabaziko du? Konena. Aukeran, Espainiako ereserkiaren ordez, zer jarriko zenukezuk entzun gai? Kasurik ez egitea erregeari. Nahiago dut hori hori boxek egiten den baino. Kultura. Irakurritako azken liburua. La idea de Europa. Euskarazko azkena? Euskarazkoa pues aspaldian ez dut. Entzundako azken diskoa? Nere semeen koroarena. Bilboko koroarena. Euskarazko azkena? Euskarazkoa. Normalean musika klasikoa entzuten dut. Ikusitako azken antzeslana? Espainitik, ez da izan.